Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, ongitorri bigarren kafearen laugarren denboraldiko azken astera. Aste azkenean egingo dugu azken saioa Tolosatik eta kontatu dizuegun bezala ostegun eta ostiralean Bilbotik arituko gara. Egia, ia nintzen gogoratzen, turrak hasi behar zuenik ere, ez dut ia inoen entzun. Aizue, hala ere, orain konturatu naiz, larun batean hasiko da turra, eta gaurko egunez patentatu zen txirrinduaren aurrekaria, 1819. Gasolinerako beraz bizikleta gartute banoie zenik edo zer gauzen goreuke zagozen lekure heldu arte bizitzerik ez dutzat eskatzen gehiago zugazan zaneikie baino. Bizikleta terminoa 1860ko hamarkadan Frantzian sortu bazen ere, aurretik bizikletaren aurrekaritzat jo daitezken gailua asmatu zen, velozipedoa. Egungo bizikletaren parekotzat jo daitekeen lehenengo gailua, Karl Drais alemaniarrak 1813an asmatutako gailua izan zen, Dresien izenekoa. Bigurpil zituen, baina ez zuen pedalik eta hankekin bultzatzen zen. Oso zabalkuntza eskasi izan zuen ordea, naiz eta bere asmatzaileak ibilbide luzeak ere egin zitezkela frogatzeko aleginak egin zituen. Azkenean, parke eta lorategietan bakarrik erabili zen. Porrot horren ondoren, 1860ko hamarkadara arte itxaron behar izan genuen bizikletatik gertu zegoen gailu bat aurkitzeko. Igual que normales lanzados por un mes van perdidos en el pelotón salvados a contrarreloj en brazos del sofá van nadando en contrapedal. Bizikleta izango da garraiobide garbienetako bat eta energia lortzeko modu kutsagarrienetako bat berriz zentral nuklearrak direla esango nuke. Bada, 1954ko ekainaren 26an munduko lehen zentral nuklearra jarri zuten martxan. Errusiako Obninsk hirian. Uranio eta grafitozko erreaktore bat zuen, eta 5 milioi watt sortzen zituen 17ko errendimendu termikoarekin bakarrik. 2002ko apirilean itxi zuten eta museo bihurtu zuten. Geroztik, industria nuklearrak 30 istripularri baino gehiago izan ditu eta milaka ezbehar txiki. Pertsonengan eta ingurumenean eragin kaltegarriak izan ditu eta gainera hondakin erradioaktiboentzat irtenbiderik ez dago oraindik. Cosas y todo es pura contradicción. Cada molécula de mí solo piensa en huir. 5 segundos para la fusión. Salgan corriendo, aborten la misión. Istripu nuklearrak ekiditeko modu bat da ingurua edo prozesua hotz mantentzea. Agian kasualitate hutsa da, baina gaurko eguna hozte prozesuaren mundu eguna da. Hoztea ezinbesteko prozesu termodinamikoa da pertsonen bizi kalitatea hobetzeko. Ospakizun honekin temperatura kontrolatutako inguruneak mantentzeko ardura dute norbanakoek. Talde profesionalak, elkarteak eta teknologiak omentzen dira. Hozteak eragin handia du ekonomiaren funtsezko sektoreetan eta besteak beste ingurumena babesten bizi kalitatea hobetzen eta erosotasun handiagoa lortzen laguntzen du ahalik eta energia kontsumo txikienarekin. Orain burua ozta bihotza bero biharko eguna dugu irabazteko orain burua ozta bihotza bero biharko eguna dugu ospatzeko orain burua ozta. Mundu egun bat aipatu duzu eta nik nazioarteko beste bat kontatuko dizuet. Gaur, torturaren biktimei laguntzeko nazioarteko eguna da. Nazio Batuen Batzar Nagusiak aldarrikatu zuen egun hau 1997an, tortura erabat desagerrarazteko helburuarekin. Euskal Herrian tortura kasuak ugariak izan dira, bai Frankoren garaian, baita transizio garaian ere. Euskal Memoria Fundazioak hainbat garaitako 4.716 tortura testigantza dokumentatu ditu. EHUk Eusko Jaurlaritzarentzat egindako ikerketa batean,
4.113 kasu ikertu zituen. Espainiako poliziaren 1.782, Guardia Zibilaren 1.785 eta Ertzaintzaren 336. Pako Etxeberriak aurkeztu zuen txostenean, 100 frankismoaren garaiko torturak 126koak dira eta 174 Franco hil eta gerokoak. Datu horiengatik eta munduan oraindik gertatzen direnen tortura guztiengatik ospatzen da gaurko eguna. Sistema edo nona gertzen zaigu tortura. Aizue batek mundu eguna eta besteak nazioartekoa. Banik beste nazioarteko bat ere badut gordeta. Gaur drogen bidegabeko erabileraren eta legez kontrako trafikoaren aurkako nazioarteko eguna da. Legez kanpoko drogen kontsumoa eta banaketa arazo globala da eta ondorio larriak ditu pertsonen osasunean eta ongizatean. Mundu mailan legez kanpoko drogen sartzeak mugak gainditzea lortu du, maila kezkagarrietaraino, nazioen segurtasunari eta garapen iraunkorrari eraginez. 2023ko honakoa da gaia. Pertsonak lehenik estigma eta diskriminazioa gelditzea, prebentzioa indartzea. Lelo horrenpean gaurko egunean zehar hainbat ekimen eta hitzaldi egingo dituzte. Amanecer en este último piso abuhardillado. No sé si ponerme a 100 o darme una tregua en el lavabo. No tengo dinero para el tren que me lleva a tu barrio. Barkatuko diazue lotura, baina badakizue nork utzi zituen drogak duela 33 urte eta atzo agur esan zien oholtzei Erresuma Batuan. Sir Elton John kantariak, musikagileak eta pianojotzaileak. Urre koloreko trajea soinean eta betaurreko gorriekin oholtzaratu zen Glastonbury jaialdian. 1.000 ikusle baino gehiago bildu ziren taularen aurrean. Eta Elton pianoan eserita hasi zen haren abestiak jo eta kantatzen. Pianoaren aurrean eman zuen ia kontzertu osoa Don't Go Breaking My Heart, Rina Sawayamarekin batera kantatzera altxatu zen nekez. Amaitzeko Rocketman abestu zuen eta amaitzeko modogatik uste da ez duela Erresuma Batuan behintzat gehiago abestuko. It's lonely out in space on such a timeless flight. And I think it's gonna be a long, long time till touchdown brings me round again to find I'm not the man they think I... Zenbat gauza sarrera bakarrean. Gure saioa bezala, gaurkoa beteta daukago. Bai, gaur hasteko Idoia Xarmarekin Fimosearen inguruan hitz egingo dugu. Ea emakumeek jasan dezaketen Fimosia galdetuko diogu Idoiari. Gaur ekimen artistikoari buruz ere hitz egingo dugu. Atzo zendu zen Jose Antonio Sistiaga mugimendu artistikoaren partaide izan zena. Eta Marina West futbolari hoiak bere Sotosopra sormen proiektuaren berri emango digu. Hala, dena prest badugu, asteko moduan ere izango gara. Gaur ekainako 26 ditu eta oso astelena da. Ongietorri guztioi bigarren kafera. Zuekin Jaun Andreok, June Romatet. Hola, que heavy. Txon bizkate? Ibarguren. Wow. Vale, osea, wow. Atxaldeon. Es que demora asko ezkera egon. Bai, demora gehiagik. Uf. Bestela ondo. Bai, dena ondo. Goiure Zeizarandi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ondo? Lo. Astelenak zaplo ziplita zapla, Bai, firinfaran nabil. Ai, firinfaran. Zuk nahi bai firinfaran. Zu foron zabiltzago.
Baina ez dugu goiuri bakarrik utziko gaurko astelenaren gogortasun honetan. Denontzako izan da asteburu potolo xamarra, San Juanak leku askotan ospatu dira, baita gure herrian ere, Tolosan, eta tira, gauza asko izan ditugu, eta indarrak ere utzi ditugu bidean. Baina indartxo etorri gara, gaurko saioa zuekin osatzeko izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 616 garrena du, ekainak 26, arratsaldeak 4 eta 14 minutu ondo pasata, Laister eta Laurden izango dira, eta gu hirurok hemen izango gara, Laister lau izango gara urrengo 2 orduetan zuekin. Bat egiteko ongitorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Aber, Gartxot, harin edo mantxo gu oso mantxo gabiltza, horren zalantzarik ez dago. Ni hain erdibideko desertu batean malekoi san izun behin trampolin baten bihurtu oten aizen. June Romatet, Ibarguren, zein da zure maite duta? Ez dakit oso ondo den maite duta edo maite dut ez da. Kuk esango Nik dizu. uste pixkat biak nastuta dela. Zuk esan hemen epaitegia prestaukaz. Vale. Nere maite duta da gaur goizean bizitu dugun, ez dakit, naste guzti hau hemen, ze, ez dakitenentzat Tolosan goizeko 8 izan da. Bai, 8 eta 4. Goizeko 8 eta 4 argia joan da. Bai. Eta herri osoan. Ni iritsi naizenerako, noski ezin nuen laborategian sartu, dena itxita zegoelako eta elektrizitate gabe ezintzelako ireki, eta kafetegi batera joatea erabaki dut. Kafetegian eseri naiz, noski zerbait hotza edatera, ze ezintzen beste zer eskatu, eta lanean egoela han bizitu dutena izan da behin eta berriz denbo guztian berdina. Iristen zen norbait eta kafea, noski kafea ezin dezu egin. Tostada bat egingo diazu? Eta behiratzen zion, ez daukat elektrizidaderik. Ez tostada ez. Orduan egingo diazu kolakau bat, baina hotza izan behar du. Baina, eta denbo guztian, pertsona bakoitza berdina esaten etortzen zen. Eta bakoitzak zioen, nahi esan didate ordu bat, eta bueltatuko dela, neri 3, neri 4. Eta kafetegikoa desesperatuta zegoen, baina, berezia izan da, goiza arraroa izan da. Meritua izan du? Zabalik izaten Bai. kafetegia, ze igual erresagoa zen itxita. Idoia Xarma, atxaldeon. Hola, atxaldeon. Ikusi zaitu ja giroan, desan orkestu ingo dut, Bai. bizkat beak ere parte hartezan. Bai, eskerrik asko. Eta zer ez. Hor ikusi zaitu, kotxe hau hemen daukagu Zigortuta. zigortuta. Zigortuta guegon gara herri hontan gargo izian, bai. Ego juri. Bai, baina orduan zertzen maite dute edo maite Nik dute? uste gustatu zaiola sortu den giroa. Bai. Nik nahiko maite dut zatartuko nuke. Alegia, argindarrik gabe egotea ez. Kafetegian pixkat 20. mende hasierako giro hori, bai. Zurrumurru horreiko horrez. Bai. Nik esan etxean ere pentsatu dut. Kafea egiteko ea bai italianarekin, baina ez vitroceramika ez da gasik ez daukat, kanpingasa ez daukat etxean, ze momentuaten pentsatu, kanpingasakin bestela kafea ingo dut, baina enaukan gas bonbonatxo etxean. Egisa da gaur egun argibarik gauz oso salduta. Bai. Ez dagotu, ezebez. Kafetegian bate kontatu du, bere emaztea ateratzen hasi dela garajetik, atea irekitzen hasi dela, eta justo 8 eta 4 joko zuten, argi gabe geratu denean atea irekitzen ari zela. Sortez, kotxea pasatzen zela, zegoen zulotik, baina noski, atea irekita gelditu da. Nere lagun baten ama, ia paindegian zegoen. Ruloa jarrita. Ez orge... Ze goiz. Ez? Buru erdia kolore gorrikoa eta beste oraindik ez. Jo. Jarriko zaio gorriaz, azkenean, lehortzea da asuntoa, baina lehortzeko sistemak, pum egin du noski. Argirik gabe. Egia esan,
oso lehen mundutar sentitzen gara, eta alternatibarik eta plan berik ez daukagu. Bape. Argia junda eta herria geldik. Ez daukagu atea irikitzeko. Bueno, atea irikitzeko modua badago bide batez. Bai. Baina nik enekien. Ni iritsi naizen erako enekien. Eta nik uste okerrena olako egoera baten izango ditzake, eta igogailu batzen arrapetan botzu. Baina, esango nuke, igogailuek ez daukate emergentziazko bateria edo sisteman bat? Argitxon bat dauke, baina estoia esgoraz berutza, ez? Bai, ez dakit. Ez dakit. Agian berrieneko, bai. Osa, nire sorionerako, ez jat sekula pasau hori. Nire sorionerako. Urteekin aurrera egin ala, orduan eta klaustrofobikoagoa naiz. Iruditzen zait, geroz eta gehiago eragiten didate, espazio itxietan egoteak, jendartean egoteak, kalestu batean, kalea jendez gainezka dagoenean eta irten biderik ez dudanean ikusten. Beraz, Oronako zerbitzu teknikoari konsulta online egiten ari gara momentu honetan, azaldi ezagutela, argindarra joaten denean, igogailua martxan bada, gelditu egiten da, edo badu emergentziazko sistemarik beraino izteko. Ez dauka irati. Niri jausten ez da bitxartien. Eta zer egiten dute, manibelari eman? Ez, etxoin bulta bitxartien. A ber, argitu ez duguzu hau mesedez. Saio honetan gertatzen da gauza bat, laser kateko nadie sabe nadan saioan gertatzen den kontrakoa. Saio hori Andreu Buenafuente eta Berto Romeroko aurkezten dute, eta horrelako zalantza bat daukaten ero galdetzen dute. Publikoan, 100 bat pertsona izaten dituzte, eta beti galdetzen dute. Hemen badago norbait zait informatikaria dena? Eta inork ez du eskualtzatzen, eta beti daukate, runningak bat edo, akike baber, ez? Akike baber, eta ez dago inoiz, galdetzen dutena, ez dago inoiz. Badago dentistarik hemen? Ez. Entun, ez dau dentistarik, baina badau dentistara fandan baten bat pasau jakona egoera hori eta orduan esateko zerbait daukona. Baina beraiek bilatzen dutena ez dago inoiz. Eta irratsaio honetan, bigarren kafean ez dakit nola egiten dugun, baina igogailuekin zalantza, badaukagu entzuleren bat, igogailuekin lan egiten duena. Piraguarekin ez dakitzea arazo? Igual Maialen Txorraut egun hortan bigarren kafean zuten ari da. Baita ere. A ber, egisa da, zuek jokatzen duzu eta zuen alde dagoen zuzera dela zuzenekoen jolasten duzuela eta eurak ez. Egia da. Hala. Hori egia da. Eta ordan zergatik daukate beraiek ondaz sari bat eta guk ez? Ai. Uste non erantzuna manbartzen iguna ez egin naiz. Pues, arrazoitik, beste barik. Ze kantuna, Edita Brokosek idatzi digu, kaixo politak? Kaixo polita. Eta nagoen igogailuana. Ez. Bueno, Edita, igogailuari buruz zerbait aportatzeko baduzu edo argitzeko biderik ikusten baduzu, bota zure mezuari. Bueno, entzule, guk aditu bat iskatu diogu erantzuna, baina norbaitek garbi dalin badauka erantzuna, Irati Etxeberria gure lankideak bezala, azaldi ezagula, Irati mikrofonoa irekiko dizugu segitan eta esplikatu guzti pasatzen da. Badakizue, sortu da dagoeneko, ari gara nahi gabe sortzen gure artean behintzat alako hype bat, eta da Irati Etxeberria lehenengoz gure mikrofonoetan ausartuko denekoa. Eta izango da, mundiala, elektrizitatea bueltatzen denean sentitzen dugun gauza bera sentituko dugu. Irati, maja! Ondo! Asteura ondo! Nire arimarekin Goiuri, zein da zure maite duta? Nire maite dutak lotura du Juneren maite dutarekin. Nik maite dut bizitzak zure tokian jartzen zaituenean. Esnatu naiz, eta aipatu dugun bezala, argindarrik ez zegoen Tolosan, ezin nuen argia piztu, ezin nuen lanik egin, geratu naiz pixka bat, oso, zeharo galduta, pixka batez, zeharo galduta. Eta noski, gainera barneratuta ditugu ez, mugimendu batzuk, nahi gabe, logelatik atera eta egin dudan lehenengo gauza, pasilloko interruptoreari eman, naiz eta banekin argirik etzegoela, orduan, ez argia ez dago, orduan berriro itzali, sukaldera iritsi, sukaldean, ez dakit, edalontzi bat urez bete, eta argiari eman berriro, eta ez dagoela argia, eta momentu batean ari nintzen, ja, bizkat, ez dakit,
goibeltzen. Eta esan dut, ez, goiuri. Guazen, une hau aprobetxatzera. Probestuko dugu argi gabe zaudela, eta sentituko zara pelikula bateko protagonista. Piskat Instagrameko coaching gomendio hauen moduan, ez? Txarrenari honena atera, eta bideratu zure egun ona sortu hori modan jarri zane, bai? Piskat hortik. Ondo. Goixeko lauretan jaikitxiakin batera. Hori da. Bai, superrados nago horretik. Piskat horrekin desan dut, oazen bizitza erromantizatzera. Ez? Hemen zago dezu etxean, ez dago argirik, baina isiltasuna nabaritzen da inguruan, ez dago argirik inun, bizilagunek ez dute argirik, nik ere ez, oikoa baino lasaiago zegoen kalea, eta esan dut, begira, dutxa bat hartu behar dut, kandelak piztuko ditut, baditut, zorionez kandelak baditut, eta piztu egingo ditut, jarreko ditut, dutxaren inguruan, horrek oso argi polita sortzen du gainera, eta izango da dutxa zoragarri bat, argi zoragarriarekin, eta izango naiz ni, hori, pelikula bateko protagonista. Osa, falta izan jatu bakarra da gero, dutxatik urten duzunean, zure armaixura fan, hola, soineko beix batetara, korpiñotxo bat, hori da. hartu liburu bat, eta kerik botaten ez dauen kafetasa bat, eta lurrien kojin batekin jarri, hori da. Eta florixak astia hor goetan. Vale, ikusten dut kontzeptua ulertu duzula idoia. Bai, oso ondo harrapatu duzu kontzeptua. Eta jeina ustenen liburu baten bizi momentu horretan. Hori da. Horretan nenbilen. Eta, kandelak piztuta, kolokatuta, argazki bat atera diet gainera ikusi dudalako baina, ze politia hau eta lagun bat idealiko diot eta tal. Eta, txorrota iriki dut. Eta orduan konturatu naiz. Ez abala urberorik. Argindarrik gabe. Ez noela urberorik. Eta orduan bizitzak, literalki jario hotza bota dit burutipera. Eta orduan, begira, bizitzak, unibertsuak esan du, tuntuna. Kalma! Zertan ari aiz. Jantzi eta segi lanea. Segi lanea eta ateik izan. Aldalin baen, ateik izan. Intzantzeo ze... Mortua baeneta. Kafea oztu zaiet. Kafea oztu zaiet urtan garini eta zuri dutxa. Niri kaferik ez zite, mango izan kafe makinak, baina, nire maite duta da, nik beti nabil burrokan etxean igual, gasa sartu barrote duan inoiz, zoker gasik etxean da, dena elektrikoa, eta pixkat urberoa ere, termo batean, da, ondo, baina ez dakit, hortxe ez, igual gasarekin, beto izango te dan, eta garo izan konturatu naiz, gas edo butano edo kalentadoreak dauzkaten denek, urberorik ez zutela, argindarra behar zutela. Baina nik ze termoan ura bero zegoen. Orduak egin ditzake 60-80 gradutan hor gordeta hori da termo bat. Ur zisterna bat, berotzen duen argindarrak, baina, gero, osteko denbora asko behar duena, eta oso konsumo txikiarekin ur hori mantentzen da. Gero ustutzen zuazen einean, urotz hori, pixkanaka, beltzen du berriro. Eta orduan, kaferik enuen, baina dutxa beroa eta izu. Sentitu naiz batean, nahiko prekarioa nire kalentadorearekin oso ahaldun duta. Bai, toma ya. Hemen tolosarria ezin dutxauta, eta nire kalentadorea, kalentadorea tope. Oso guztua zintu naiz. Ahora recochineo. Bastante, hori esan berroen, bastante txusia iruditu zait. Bai. Hau, orain txegin duzuna, bastante txusia iruditu zait. Bastante zikina. Olo, zikina ez. Ni bezain zikina. Zikina ni ez zeni dutxatu naiz. Zikina ni orduan. Ados. Ni banoa. Bai, banoa. Hori, abistu di pasada, banoa, bada espada, banoa. Imagino sepa seriotu da nasuntua, musikia bukatu dela. Bai, oso serio jarri da. Eta kontua gainera, ez dakit dela ikusi dut, Juan dela, baina hemen dago, Berarna santzun daiteke oraindik. Usted la hori hablar. Hola. Dutxa bero bat. Argia guanda eta kandela piztu du. Nik beste maite dut badaukat. Gaur, idoia dago onomatopegika. Katu, eske, peto bat maravilla. Paso da noi bertan. Claro, eske, niretako da, alde batetik daukatuko iuritas de dilunek askoak kenduta. Jota naskatuta. Boa, segona hori. Esan inigo zer esan bertzen nuen.
maite dudalare bai, akzio-erreakzio, zeak, zenik kontratu naiz goizean, olako batean, esan, ostras, argindarra espadator, irratsaioa ezin dugu egin, ja nahiko lan goizean argindarrik, internetik gabe, eta lan egiteko. Eta kontuatu naiz nire lagun bat, generadore Elektriko bat. bai, beste izan baduk ez? Generadore bat. Bai? Bueno, hor, nunbait, gasolina konsumitzen duela nunbait sartzen da izenean. Grupo elektrogeno. Bueno, ez dakit, hor gasolinarik ez dago, bai. Generadore bat. Entregatzea zi joan. Eta ditu eta, justu iristen nahi nauk da, hartzak txiki bat, eta kartza bueltan. Eta orduan, egon geha ordu batak eta piku arte generadore hor kalean jarrita, eta kable batzukin lanean. Kontatu duzu zer izan den generadoreakin egin dezun lehenengo gauza eske pixka deskonektatuet? Ez. Kontatu zer Zeran izan indauen den lehenengo gauza ez da. zer izan den generadorearekin piztu dezun lehenengo gauza. Kafe makina pentsetan dut. Ez. Bai. Hori, kontatzeko modukoa da, bigarren kafean. Bai, jaten, barkatu, ez da lehenengo gauza. Lehenengo gauza egin dut interneta jarri. Bigarrenak, gure servidore disko gogorraketan martxoan jarri. Imano lanean zedin. Gero, konfirmatu wifia base bilela. Ordenagailuentzako elektrizitatea bazegoela. Hori guztia egin dut. Eta gero esan dut, 3.000 batioko generadore bat. Bueno, kafe makinek, kontuz, kafe makinek konsumo piko handia egiten dute. Kafea egiteko espresoa momentu hortan asko igotzen da. Aguantatuko aldu eta probatu dugu eta bai. Bai, hasta bizitza konpontuta. Argindarra daukagu, irratsaioa egin dezakegu eta kafea daukagu. Handik gora. Hortik gora. Bai. Zina zuen maite dut idoia. Saiatu nasa poratola pentsetan, bitxarte guzti hontan, eta justo oin esan duzune, ondiagot beste bat, hori, jarraitu. Eta ez da bombila handirik piztu ne buruan. Ez Tolosan ere ez. Bueno, baina ja bai, ez. Bai. Baina bazpade hortxe dugu, generadorea. Zoira saien zule. Bale, oinartu ez dut ikusi. Gure estudioak dauzke A plana, B plana eta C plana. Bai, a tope. A plana da, Iberdrolak bengoz pake santu eman, eta herri hontan argindarra egotea. Ja, ez dugu esaten ez ondo ez gai, egotea. B plana da, hori beti daukagu, bi bateria handi moduko argindarra joaten bada, 25-30 minututan emisioan jarraitu alizateko almena argindarra bueltatzen den bitartean, edo, gure lankideekin harremanetan jarrit esateko, jarri musika dokuntatu zerbait. Baina gaur, Z plana ere badaukagu, eta da, bateria horiek irauten duten bitartean, generorean martxan jarri horkalean, eta berriz ere konektatu, eta, bueno, pues... Oso prest. Eduardo Z plana. Ebi gaina, txistori super zarra da, zugatzezea Zaplana eta June. Eduardo Zaplana Pepeko ministro izan zan baino. Bai, eta benidorreko alkatea. Bai? Koba nintzen guatzen horrekin? Bueno, beste barik, gauzat simple. Oiga, geatu gehan, que bombilla piztu zeizu. Bai, ez jatela piztu, baina, bueno, ez da gauzatola berezitxak gaurkua, baina bada azkenengo hastietan dauketen sentsazio bat, eta naizta hemen ikusi doztazuen, gaur eguneko nire lan, osasungintza publikoa bizi dauen egoera eskaixai buruz, baina da datorrela eta asko areagotuta ikusten dela egoeria, zentro asko izten dielako, antza, barkatu ez daulako demandarik. Guzurre. Eskerrik asko. Eta, baina, bueno, egitxa da, oin bertan oso konstienten atzela, naizta eguneroko jarteunean, badauko zailtasun batzuk, zoritxarrez ez dauzenak gure esku konpontzia, eta horrek basekulako egonez edo sortzen duzkula, konstientenaz egunerokotasunean oso gaur egun behintzat, oso pozik noiala lanera jakinda zelankide dauzketen. Eta da, aspaldiko partez, behintzat, asko baloretan duten gauza bat, asko komentatzen duena gainera lankideon artean, eta egisa maitxe dut hori. Ze polita. Bai. Izan zaitez gauean nire izarra. Enuen nahi tautatua, zenekin zeintzen zure maite duta, baino Entol Sarmiento eta Idoiaren zaindu nazazua bere oso kantu egokia zure maite duterako, zen nork zainduko gaitu bat, zuek ez pasarete. Zuek kaitzonetan, gau bakar dieta iunetan, nora ezean ikusten nauzunean.
eta zalantzen elurretan izan zaitez gauean nire izarra. Izan zaitez gauean nire izarra. Ba, gauza bat eta beste argia jun eta argia etorri, arratsaleko 4:24 minutu dira, naiz irratian zarete bigarren kafean eta Idoia Xarmarekin segituan hasiko gara, gauza serioetaz hitz egiten, edo ez dakigu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian bigarren kafea. Tell me something I need to know. Take my breath and never let it go. If you just let me invade your space, I'll take the pleasure, take it with the pain. And if in the moment I bite my lip. Idoia Xarmaren denboraldiko azken kolaborazioa da gaurkoa, esan dugun bezala, denboraldiko azken astelena delako eta eskolan ginenean bezala hasi garelako mugarri horiek ospatzen. Azken astelena, azken asteartea, ez dakit norekin egongo garen azken eguna. Horrela, pixka bat hasi gara. Eta orduan, gaur da Idoiaren sexualitateko tartearen denboraldiko azken kolaborazioa eta pentsatu dugu. Bueno, azkena izanik ez, hitz egingo dugu horrela, ez dakit, zerbait, kitzikagarriaz adibidez, fantasia sexualak, edo adibidez jostailu erotikoak, edo adibidez pelikula sexiak, edo adibidez, ez dakit, ez? Bai, zein janari diren kitzikagarriak eta zein ez. Edo adibidez, playlist bat daukala Idoia Xarmak eginda, Xarma Bilerak izenarekin, musika kitzikagarriarekin, eta gaur kontatu digula, mikrotik kanpo. Bai, ez da sortze prozesuan dauen zeo zerreta da, tailerrak itzen ditu danean, bertara agertzen dienei eskatzen dut, eskaerak eta itzen dituztien nian, gero eskaketan dutzet bakoitzaik gomendatzea, eurentzat erotikua dan abesti bat. Eta horrekin, baina egisa da, azkenengo tailerrekoak sartu barek ditu dala, eta horretan da aporrat egin barik. Baina, datornerako. Bide batez, aipatu dituzun gaixen, erdixa igual, jain dauz hemen. Ia da. Hori, kontatzen ari nintzena. Horrela, super gai interesgarri, kitzikagarri eta divertigarria nahi genuenez, erabaki dugula Fimosiaren inguruan hitz egingo dugula. Ze desprezio klase. Oso itxusia. Lotzabako keixak. Nik gehiago egingo dut. Segundu bat, parentesi txikati emago. Oronako teknikariak erantzun diguta. Oronako teknikarien erantzuna daukagu, ikusentzule zaretenok, entzun ba. Arratsaldeon bigarren kafeko lagunak. Badaude igailuak bateri sistemekin nun olako emergentzi kasutan argindarrik gelditzen diranean bateri bitartez plantara jaisten dituzte eta ateak irikiten dituzte. Baina normalian eta etxe bizitzan eten dian igailuak hor bertan gelditzen dira eta teknikoak behar du reskatea egitea. Txoin eta jarraitzen du. Argindarra faiatzen nahi dan olako kasutan gomendagarria da igogailua bazpare ez erabiltzea. Kuriosidades ondori hortara gubeldu gara. Baina beti bezan, goizeko 8 eta 4 punto horretan arrapau eskero. Gai gauza txarra. Bide batez iratik arrazoi. Bai. Bueno, hemen daude batzuk. Baina dirua gastatu behar orduan. Dana moduen. Bai, etxean komeriak. Eta erreskate asko balin badaude batera egiteko inguru berdinean, Ja. Ascensoristak ere ez dira egongo. Egoera lan baldintza honenetan, dena alde batetik bestela lanean. Eskerrik asko Oronako teknikariari. Hori da. Azalpen etxako mugukoa. Oso ondo. Fimosiaren inguruan hitz egin behar dugula. Hortan, baina ez jatu interesgarria pentsetan gaixo. Bale? Ez, gezurra da. Oso interesgarria iruditzen zait, orain kontatuko dugu, baina zuk kontatu behar duzun zerbait lehenengo adizantzungo dut nik, orain. Bai, eta nik egisa esan, espanauke bizi izango egoera ura, ezagutu benauke egingo. Da nadala,
nik pentsetan dut, nahiz eta orokorrien edo zango nauke kaleko edo zeini galdetuta be, fimosisa zer dan, nik uste dut jente, orokorrien jente dana jakingo leukela zer dan, gero bada pentetagat tabu punto bat daukon zeo zerbe badala. Azken baten dalako, ez, sakilen bertan, gizonezkoen kasuan, edo sakilden pertsonetan berbaitzen gabitzen enean, ez, sakilean emoten dan egoera bat dalako, nun izkaketan dauen esku hartze bat, oin ikusiko zer dan, eta karo, horrazkenien dauz apurat maskulinidade asuntuek eta nun ikusi leiken apurat ikututa. Ez? Pentsetan jat, hortik fan leikela, oza, ez dut pentsetan, ez dakit, ez daukot, osagotzan, enaz, kasu honetan, gizonezkoa, enau gizonezko moduan sozializauta, eta ez dut eukik gizonezko kuadrilla bat Euskal Herrixen, baina ez dut pentsetan, asko esango zatzen, bai, bixarre, opera bimioste, fimosisetik. Ez dut pentsetan dala galdanik gauza bat esaten dana olako errex. Ez dut uste. Eta... Bueno, erantzuten dut, gizonekin sozializatzen dudalako, ez? Nivel usuario, esaten dana. Nik kuadrillan 15 mutil gara, esango luke inork ez duela operazio hori izan, baina ez dakit, ez da konversazio batera. Ez que ez dakitzu. Beitu, bueno, ez dakixen handako, esango zuetan... Bueno, baina elkarrekin dutxatu gara, inoiz nahi zut, igual konturatuko zeinak, Baina igual eza fijau. Ose, ez que... Osa gerikoa da, Bai, bada. Bada, baina... Gogoratzen dut nirekin ziklismo egiten zuen mutil bat, fimosia operatu zuen. Bale. Bueno, beste barik. Adibidez, baina bai, ez dakit. A ber, esaten dut, oikua bada, baina euneko batzuk ekarri ditut eta besta ez da 10 gizonetatik batek pairatzen dauen egoera bat kasu honetan. Orduan, sakileko fimosisana berbaitzen gabitzen bitxartien, bada, hori sakilean emuten dan arazo bat, nun, sakileko anatomia aporate burura ekarten badau, ez, glandia osorik edo partzialki estalgabetzeko ezintasuna edo izango litzake, bai? Sakile irudikatzen bau, dauko sakilean borra, bukaketan dana glandian, baina glandia prepusioagatik dago ez talitza, eta orduan fimosisa deitzuko gutzen, dausen aderentzia ero gogortasun baten ondorioz, azal horrek puntan daukon ustai antzeko horrek, ez dauko elastikotasun nahikoa, eta orduan ezin leike atzera bota. Eta diote oso mingarria dela, ez? Oso mingarria, omen da, bai. Bueno, nik urologian lan itxeko privilegio eukiot, porque izan da, esango neuke zerbitzurik interesgarrexenetarikuak, eta bada egoera ez bakarri mingarrixa, larrixa behizetera heldu leike. Kuriosidades kontauko zuet, jaio berri, sakilakin jaixoten dien jaio berri geixenek, geixenek ez guztisek daukiela fimosi fisiologikoa, jaiotzian prepusioak glandiari pegauta moduan dau, fusionatuta moduen dau, baina, bueno, hilabetiak aurrera inala egoera hori desagertzen doia, eta lesantzuten moduan apurate eunekotara ekartxa, aurren euneko 50 behin urte betera ja ez dauke egoera hori, hau da, prepusioa atzeratu leike inolako arazo barik, 3 urterekin euneko 80 ja besta ez dauko, eta kalkulen arabera, 17 urteko nerabien euneko 2 baino gutxiak dauke fimosisa. Egisa da bai, gabitzela beti be, umien, erabien egoeran berbaitzen, baina, bueno, fimosisa bada bizitzan ziar agertu leiken egoera bat, adinei lotuta fan leike edo ez, eta hori. Ez bakarrik, kasu hontan, jaiotzetik emoten dan zera bat, izen leike esan moduan, ez? Jaixoten die umiak egoera fisiologiko honekin, eta gerora desagertzen doia, baina eskuartzia oso azkarre eitzen bau da, azten bagare aurrorren prepusioa denporia baino lehen apurat inmaduro dauen momentu horretan atzeratzen, bebai sortu geike minak, aurretik, orbain bat sortu geike, benetan lastokotasun hori inaurretik, eta orduan gerora helduaruan prepusioa atzeratzia eragotzi leike egoera horrek. Gogoan daukat, umetan, baina ez dakit esaten 4 urte nituen edo 7 nituen. Nahiko txiki. Mediko etorre zala etxera, nire pediatra, eta... Bai? Eta uste etxean izan zala, bai. Arraro. Osa, gure esan, pediatra bat desplazatzia etxer, bueno, kurios, izan lik, Bueno, hori, hitz egingo dugu, pediatren dualidade publiko-pribatuari buruz, eta... Oso ondo. Bai. Eta egin zidan prepuzioa atzera bota, min pixka bat sortuta, ez gehiagi, eta ondoren pomada bat eman behar izan nuen bizpairu alditan. Vale. Eta ez dakit ze pasazan hor, baina gero ez dut fimosiara zurik izan hori badakit. Bueno, gauza da,
dana moduen eta osasungintzan batez be evidentzia lortzen goia zen enean eta praktika hobetzen doian enean, oindala urte batzuk rutina zitzen ziren gauza batzuk gaur egun jaztiela hiltzen. Eta adibidez hori ez dut pentsatzen gaur egun praktika gomendagarri bat danik. Bide batez esan duen... 20 bat urte pasa dira dagoeneko. Bai, bide batez. 20. Bai, majo. Bueno, vale. Aurreko mendean izan zan, hau? Horregatik, praktikantea etxera jute zan, garaiko. Praktikantea. Aiamanei gaur egun praktikantea ditzen dutuenean. Bueno, beste bari. Praktikantea? Praktikantea zan... Erizaina medikua o... Ez, erizaina zan. A ber, azken mehaten erizaintza da zientzia bat, nahiz da urte pila bat daukon, zientzia moduan azkenengo urtietan izan da, eta ez, baina diplomatura bihurtu zanean, gero eragarra duaia gaur egun, baina, bueno, lehen zan, lehen inkluso zan, praktikantia, gero ATS beba izauen, bueno, beste bari, apurat, gaira buelta. Esan dakua, ez, azkenen, umetan zentratzen dan zera bat da, baina, ben ja pertsona hori, ben ja nerabe hori, pubertaruan, sakila, ez egoera erlaxatuen egonda, ez da erekzinuan barkatu, glandia ez talgabetzeik espadau, orduan benetan jarriko dotzau fimosi izena egoera horrei. Kontuen esan dutzen moduan, kontuen neukibida, naizta ume garaitan edo haurtzaro garaitan beharreketan gabitzen, fimosixak, hau da, gogoratu da, hori ez, prepusioa atzera botatzeko ezintasun horrek arazoak sortzen baditzu bizitzako edozein momentutan, txixaitzeko galerazten badau, pentsa azken baten ez, azal hori oso estua baldin bada, txixan kanporatzia be eragotzi leikela, edo erekzino on bat eukitzeko aukera hori zailtzen badau, badala egoera patologiko bat, nun esku hartze bat bihar eseten dan. Bide batez, fimosisa azken baten da egoera totala edo esan geik ez, azken baten ez dauen aukera zipitzik prepusio hori atzera botateko, baina badau egoera bat isixe dana, apur bat arriskutsu hau eta dana, eta da parafimosisa deituko litzakena. Kasu honetan, gertatzen da nun prepusio hori atzera botaten danean, eta glandia agerixan geraketan danean, gerora, prepusio hori ez bada bere lekura bueltatzen, ez bada eskuakin aurrera bueltatzen, glandia berriro eskutatzeko, egoera horretan, glandia geratzen da agerixan eta prepusioa atzera etorritxa, eta asal hori tensatzen bada, itxendau tornikete bat izango bazen moduan, horrek glandia edema edo antura eskatzen dau, eta horren eragozten dau guztiz prepusioa bere egoera normalera bueltatzea, eta da egoera larri bat, nun hori estutu itxendau azken baten glandia izango litzakena, eta kompromiso baskular bat ekarrileik ezakilean dako, orduan esan dakua. Da egoera oso delikauan, nun momentuan eskuakin edema zapalduta eta poliki glandia bueltatzen saiatu geiken, hori da, bada egoera oso minkorra, baina, lasaitziak eta lagundu aldau, bide batez egoera horretan aurkitzen bada batemat, eta teknika horrek ez badau funtzionatzen, esan dakua, urgentzietara gerturatu biharko likitzen, eta momentuan, anestesiko lokal batek, emailik ebakiduratxo bat, eta momentuan hori salbau, baina, gerora, dema konpontzen da nenean, helduko gitzen interbentzio kirurgikora, ditzen dana, eta gaur egun ezagutzen du, zirkunzizioa moduan. Eta ez dauka lotura zuzena, baina bai edemarekin eta arazo medikoekin erabiltzen dute, zakildun batzuk, erekzioa mantentzeko eta odol jario hor barruan mantentzeko burnizko edo anillo eraztun batzuk, eta hoiekin ere kontu eki behar da. Ze iristen da momentu bat, nun... 30 minutu baino gehiago ezin dira berialakorik, baina ez burdinezkoak, ez da gomazkoak. Kontua da gomazko bat moztea erresagoa dela, burdinezkoaren kasuan gertatu izan da Euskal Herriko ospital batean suhiltzaile ireitzea, hori mozteko. Azkenen ospitale mailan ez da usolako zizaiak, ez da gizela ditze jaken ere eraltzen dien pintza horreiri. Uzet esmeriarekin egin martzen zutela hau, edo zari. Pentetan dut, traumatologian igeltzuak eta mozteko badausolako erramintxe potentiak, baina, karo, kontu ondixakin gauza bada igeltzu. Altzairuzko eraztun batera igual, ez? Hori gurotezan, azken baten, igeltzu bat mostera zoia zenian, da dauze zerra batzuk eta hola xen, baina, apurat, alo loko erabili lehizken zozer, azken baten igeltzu bat mosten dalako, baina, karo, eraztunan ondorengo asala, jadazakileko asala. Bai, kontuz, doza buruakin. Hori.
Dala, esaten du, bale, ben ja jaiotzetikua espadan egoera hau, ez, fimosi patologikua zein da kausa. Ba, bueno, esan duen moduan, lelena, eta baut bai da jaiotzetik emoten dana, dala prepusio estua, bale? Osa, da, apur bat, emoten danean desoreka bat, glandian tamaina, eta hau estaltzen dauen azalan arteko bat desproportzioa gatikero. Gerora, bai izen leke, hori, prepusio daukuelako estua, baina bai prepusioan eta glandian artean atxikidurak edo aderentzia batzuk agerketan dienian, bale? Egoera hori, izen leike baitxa, haurtzaruan prepusioa atzera ezitxean ondoriozko higiene faltagatik leiken zeo zer da. Gerora bebai dago, frenillo laburra izetian arira, frenilloa izango litzake, prepusioa lotuta dau sakileko azalera, glandian koronan azpixen dagoen puntu batetik, eta zati horrek elastikotasuna euki bihar da, baina hori motza izen leike, apurat, mingainakin geratzen gerta pasetan dan moduan, eragozten dagoela barreketan eitxia, apurat antzekua. Eta gero ja badauz, infekzio batzuk eta azaleko gaitz batzuk, non bebai eragin leizken momentuko fimosisa. Dana dala, sintomen hasiko agitzen behar baitzen. Fimosisak, ze eragin leike, balde batetik oso sakona danean, oso areagotua danean, pixaitxeko zailtasuna ekarri leike, haundixa batzutan, eta muturreko egoeretan, eragin leike bai gernu erretentzio akutuan, nun pertsona horrek nahi, gure, eta ezin jau entxixa, bere zulorik ez dauelako, gerora bege leike sexu harremanetan zaildasunak, bai norbere buruakin bai elkarbanatutako dienian, bai erekzioa ez talako guztiz emoten, ez, azal hori, atzera biharreko azal hori, azken baten geraketan dalako bertan, eta ez da aukera horien buten. Eta gerora, eta niretzat agerikuena, eta de hecho, ni pentsetan dut izakildun pertsona bat izango banitzen, eta egoera horretan aurkitzuko banitzen, dala higiene intimo desegokirako, egoera ederra, azken baten, ez daukotzu aukerarik azal hori atzera botatzeko, orduan, bertan geraketan dana, bertan geraketan da, eta ez dago aukerarik hori garbitzeko, bale? Orduan, karo, azken baten txixeitzen dugu bertatik ez, eta sonako infekzio hori eragin leike, esan dakua, bai da, porrat muturreko egoera bat, baina, bai inkuso, ez, balanitiza deitxuriko infekzio bat emol leike, edo, fimosisa be lotuta dauen baten, sakileko minbizisa izeteko gaitxasunakin. Eta parafimosisa geraketan bagare, eta irudikatzen du, ekarreleke sakil puntian, sakilan puntan anturia, mina, lehengo gauza, esan dakoa, prepusioa bere lekura bueltatzeko ezintasun hori, eta egoera oso muturrekoan, sakilan kolore gabetze, kolore gorreli ilun bat, gure dagoen esan, apurat, itotzen da bilela, burutxo hori. Bada aukerarik fimosisa prebenitzeko, aukerarik onena da ben ja urtebetia pasau danean, eta fimosi fisiologiko hori desagertzera doian momentu horretan, txikitatik oitzia aur hori bere sakileko azala atzerantz botatzera, beti be min hartuarik, itxia, zinoko kontatzen zauen moruan, egoera horretan nun zast, golpea porrate siku batekin hori itxia eta gerora bialtzia pomadatxo hori, litzak izango aukerarik onena. Zain zut, aur hori, oitxu, bere gorputzeko higiene egoeratan, oitzera, prepusioko azala atzera bota, garbitxu, eta gero bere lekura bueltau, azken baten ez, elastiziade hori lortzeko, eta gerora arazorik ez egoteko. I love myself, I want you to love me. When I feel down, I want you above me. I search myself, I want you to find me. I forget myself, I want you to remind me. I don't want anybody else. When I think about you, eta esan duen moduan, egoera honek ze konponbide dauko, hasiera baten, eta lehengo saiatzen dana, izaten da batez beha hortzaruan, esteroide topikoak dituen krema bat motia sakilean. Erastun, itxatxitxa dauen erastun hori, edo oso inelastikua dan erastun hori, lasaitzeko. Baina egisa da hori, umetan horrek espadau funtzion hau, oiko tratamenduen edo kirurgikoa dela, eta lehen esan duen moduan, ezagurena dela zirkunzizioa, bide batez euskeraz dela erdainkuntza. Erdainkuntza. Ezek izen handako, nik gaur ezurri dut. Horixe, orduan, zertan datza interbentzio honek, prepusioa osorik edo zati baten erausteko itxendan kirurgia da, eta orduan, ondorioz, glandia geratzen da, etengabe agerixan. Interbentzioa egisa da oso erraza dela, anestesia lokalakin ditzen da, gero pertsonia bai lokartzen da eta holaxe, baina oso erraza da, komplexua eukileikein baten
post-operatorixua, baina jasan leiken esebe. Osa, jasan ezin ez dan esebez. Oso kurioso egiten zait, erdainkuntzarekin telesail hemen noski ez, streaming plataformen bitartez, telesail eta pelikula estatu batuar pila bat kontsumitzen ditu, Hollywoodek daukan pixua dela eta han, ohikoena da, nola izan horitzateke? Erdainduta. Erdainduta egotea, eta orduan telesailetan batzutan komentarioak egiten dituzte, bai noski denak daude erdainduta, edo Bai. Datu moduan, ekarri dut, erdainkuntza Europa mailan ezain beste, baina askotan, osasuntxuetan, arazo barikuetan, arrazoi medikuak ez diela medio, eitzen da, hau, arrazoi kultural edo erligiosuagatik. Nik uste oso ezaguna dela, juduen kasuan, hau erretol moduan eruaten dan aurrera, jaio eta 8. egunera, kuriosidades. Eta estatu batuetan, zaintzut, jaio berrexen zirkundezioa oroar, etxen da, urspitxaletik urten aurretik, zikiera, zuzenian. Horregatik, berez, gure badauz, gure gozo informazioa lortu, dau informazio pila bat, ze jatorri erligioso kultural eta dauken praktika honek, erligio desberdinetan, aipatu duelako azken baten juduen kasuan, baina, krestautasunak be praktikatzen zauen lehen, islaman barruen bebai kokatzen da, eta, leku askotan eta geografikoki interesgarritxa da, kuriosidadea baldin badaukotue. Baina hori, egisa dabe, zirkuntizioak badaukola baten abaintaila batzuk, eta horrek asko, ez da badaidatu dan zeo zerredo da, ze ez dau korronte argirik, ez? Eta beti planteauta ez, pakien dagoena, pakien itxi esaten dana. Orduan, ondo baldin badau, esku hartzerik biharrezkoa espaldin bada, ez? Aber zer bultzatu leiken benetan, arrazoi ez mediko bategatik, zirkuntzioa aurrera itxera. Egisa da, badauzela profesional batzuk, horren aldekoak diela, beste batzuk esaten da biela, lixo handixa daukola prepusio eukigabe edukitziak, aporate helduaruan sexu erantzun natural lobo bat edo eukitzeko, baina munduko osasune erakundian arabera, badauz onura batzuk zuzenki erlazionatuta, zirkuntzioa inda eukitziakin eta dela, gernubideko infekzioak saiastu leizkela errexau, kuriosidades, sexu bidez transmititzen dien infekzioak arriskua murrizten dau, eta giban infekzioa bat eukitzeko arriskua 60% murriztuta ikusten da. Hori pila bat da? Bai, pila bat. Interbentzioa hau ina dauken. Nik usto gehixemat lotuta egon leikela garbitasuna bat. Ez que bestela ez dute beste esekin lotzen. Esaten bodotzuete egisa. Sakilan minbizitzan aurka besten dau, kuriosidades gainera, erdeindutako gizonan bikoteki da emakumia dan egoeratan, umetokiko lepoko minbizitza izateko arriskua ben murrezten dau emakumian gan, infekziotatik beba besten dau, sakila esan duena, garbitzeko aukera, garbitza eukitzeko aukera emoten dau, ez da esmegma pilaketa hori emoten, esmegma izango litzake ez, sakileko gantz gurinek eta bertan sortzen dauen lubrikatzeko erabiltzen dan ezera bat, garbitxu bida, importantia da, garbitxu. Dana dela, erdainduta ez egotean arriskuak, oso arraruak izetiaz jain, borokorrean sakila behar bezala zaintzen bou, ez da alakorik egonko. Bide batez, gogoratu arazidazu, saiontan askotan esan dugu, beina nerperitzeke bideo viral batean esan zuen, garbito pituak! Mesedes! Garbito pituak, mesedes! Nik esaten motzete gisa, eta lehen aipatu duten moduan, urologian lan nagoen ez azkematen basoan eta pila bat intxen duzu, eta flipa utxen duzu zenbat baloretan nagoen, torten zanean, zirkuntzioa indazaukon sakildun pertsona bat. Zan, en plan de, dana erraxaba, meatu erraxaba ikuste zan, garbitxuta esatu horren, zan, un 10. Alde hortatik. Garbitu pitua, eta medikoa zoazte, garbitu pitua. Da, beste barik, besapia garbiketan duzun moruen, eta utxura moruen ez, dutxara zoia zenian, iguala. Asalatzera bota, garbitxu, eta bererekuan jarri. Titau. Diamantezko eraztuna ez da inoiz ideia hon bat izan. Hala deitzen zaio. Zeri? Esmegma pilagitari. Perla erantzun. Collar de diamantes. Etzan perlena. Izen azkea. Perlen eraztuna ere izan liteke. Eski izen bat, eski gaina, izen elegantia moduan jartian azkagarri egitasun horrei. Perlen eraztuna beste gauza bada. Zer da? Ez dakit jakin nahi deten, baina venga, hasi gehala. Dale. Ordutek infantila bostetan hasten da, minutu terdi haukagu. Perlen eraztuna da, zakildun batek uzten dizunean arrastoa lepoan.
semena, lepoan. Bai. Bai, Arrastoarekin nahikoa zen. Goiuri, minutu daukagu ordutek infantilan sartzeko, aprotxatu inbardu. Bakitu euskeraz semena berez dela azia. Azia, praktika erotikoetan, azia botatzen dizunean. Ja. Zenbat ikasten ari garen, iztegi bat jarri barko dugu martxan. Ez, Elujarrek bere iztegiak dituen bezalaxe, bigarren kafearen iztegi sexologikoa. Bai, hala da. Ez hau gaizki? Bueno, gaur erdainkuntza ikasi dugu, ez da gutxi. Erdainkuntza. Zuk bazenekin, Juni, erdainkuntza. Deno gaur eskuritu dugu beraz. Bai, ni gaztelaniako izena, ezagutzen. Bai, hori, entzuten ari bazarete da galduta bazaudete, ze batzutan deskonektatzen dugu denok irratitik eta normalean bigarren kafea entzuten ez duzu deskonektatzen. Baina, zirkunzizioa edo, zakil, prepuzioarekin egiten da. Prepuzioak eri igual izango du, euskeraz. Prepuzio hitz moduan. Bai, ez da, horrela honetzen da. Bai, izango nuke, anatomikuak dan kontzeptua. Guztan moko. Ados. Bai, guau. Ara. Tira, eta hau guztia esan da, gu gauza serio eta hitz egiten jarraitu behar du. Bigarren kafeak naiz irratiaren estudio zentraletara egin behar duelako bidaia, azken ordukoaren bila, segunduan musika ere itzali behar du, eta hoia eskutati joaten ari zaigu. Jon Telleria, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon daizuela, onak zuentzat entzuten ari garenaren arabera gutxienez, ez horren onak beste bat zuentzat, azken ordua Arabako auzitegitik jaso duguna Alfredo de Miguel berehala espetxeratzeko eskatu duelako azken honen elegitea errefusatu ostean, EAJko herrialdeko burukide izandakoak indultu eskaera egina du, eta hori, baliatu zuen argudio gisa espetxeari oraingoz iskin egiteko, auzitegiak dio ordea, indultu horrek aurrera egiteko oinarri gutxi duela eta egotzi zeizkion delituen larritasuna ikusita berehala bete behar duela ezarri zaion espetxe zigorra hori azken orduan jaso duguna eta 6etatik aurrera xehetasun gehiagorekin gure entzulei helaraziko diogun informazioa, baina esandako azken ordu Arabako auzitegiak Alfredo de Miguel berehala espetxeratzeko eskatu duela bere azken elegitea bertan bera utzi ostean. Eta beste gaurko azken ordukoa, oraingoz derrigor izaten jarraituko duela maskarillak Euskal Herriko osasun etxeetan, astearte honetan espero zen Espainiako gobernuak derrigortasun hori bertan bera uztea, baina atzeratu egin dute erabakia. Ahalik eta azkarren egingo dutela adierazi du Espainiako osasun ministroak. Erabakia gauzatzeko prozedura konplexua dela dio orain, organo dezente igaro behar dituelako eta lan hoiek aurreratutakoan kenduko dela neurria. Pasaden astean, Espainiako gobernuak berak aurreratu zuen derrigortasunak kentzeko asmoa, gaur ordea lurralde arteko osasun batzordetik igaro behar dela esan du osasun ministroak, ondoren erkidegoen oniritzia jaso asmo dutela, eta hori eta gero onartuko lukela ebazpena Espainiako exekutiboak. Beraz, oraingoz osasun etxeetan, farmazietan eta halako lekuetan derrigor izaten jarraituko du musukoak edo maskarillak. Errepide dagokionez, ordu honetan ez da aparteko arazorik, besterik ez oraingoz guraldetik, esandakoa naiz.eusen informazio eguneratua, eta gu segietan itzuliko gara ekainaren 26 honek ekarri dituen guztiak gogoraraztera. Eskerrik asko Jon Telleria, aurrera egingo dugu, eta arratsaleko 6etan informazio gehiago izango duzue. Noski gure uinetan. Ez dizkigu berri honak ekarri Jon Telleriak, eta osasun langile zareten ontzako musukoarekin lanean jarraitu behar izate hori ere, ez dakit idoia oso goza hona den. Bez, nahiko bajonek xa esan, baina bueno. Ez que olakoten pasetan dana da, hobetu dala pentsetia ez dala izango ala, baina ez que olako gogoa dauko kentzeko, aldanian. Kentzeko ez, erabiltzeko bakarrik erabili bihartan egoeratan. Azken baten nik ustut eta zoritxarrez, musukoakin pasau dan asuntua izan da, zentzu barik erabili behar izan duenez askotan derrigortasun batetik eta ez kontzientzia bat sortuz, ondio be, oin bihar da, adibidez, etorten mazera ambulatoizua estul baten, ez tan derrigorrezkoa izango jastia, ez jantzi, sukarrakin baldin mazatoz berdina, baina, bueno... Farmaziara baldin mazoaz, preservatibak erostea, ez da zer gertatzen, baino kalenturakin, sukarrakin bazaude, kaso jantzi bazpade. Eta zizango zut be, optikara faten mazera antiojo batzuk itxera. Horra gauzak, daporat zentzu, ez da get, zean da, zentzu komuna, baina, bueno, izaten da, ez, bai, eskaxena, urriena, bai. Kuriosoa da, horrelako lege bat zehazkar inposatzen duten, eta orain hori kentzeko arazoa ez da gizen bat organo igaro behar dituela, eta ze prozesu eta ze komeria. Ze zangutzu, ez da gure esku. Aizu, erdenkuntzaren inguruan ari gara, zirkunzizioaren inguruan, eta zakietan ari gara zentratzen, baina, ojo, que te cojo.
Markatu. Hori Mexikon esaten bali madizue, Uien, Ja, proposamen egia lizuna da. bai, bai. Bueno, ez. Ez uste barik, ez da izatik edo urten joten. Ez, egisa da lehen gainera, tartetxo hau utzi aurretik esan duzula, jo, zema gauza gabitzen deskubritzen gaur, ez? Hitzak ez da izerta. Bai, zelan geraketa sari esaten badotzuet aludun pertsonek be euki aldabiela, mosisa. Azalpen baten faltan. Bai. Ostarako nauni? Eskerrak. Hau bete hortz. Hau bete hortz. Zesango zuenik, deskubridu bat du gainera, kasu erreal bat ezagutu berri dodala dutelako. Ja, bai, astuin jat berbaitxe batien. Eta ez bereziki pertsona gazte baten, emakume heldu baten izan da. Eta, horren arira egisa esaten motu, eta urrio jaten ekartia gai hau mai gainera. Egisa da, emakumezkoen edo aludun pertsonen himositxas berbaitzen duenian, batez be haurtzaroan emuten danian, izen berezi bat daukola eta deitzen dira aluko sinekiak. Edo sinekiaz bulbares izango litzakela gazteleraz, eta azken baten zetan datza, aluko barruko espanen aderentzia bat emuten danian. Hau da, vaginako irekidura guztiz estalitxa dau, edo partzialki, hau nahiz da begira guztizan, eta, egisa da, pubertaro aurreko arazo ginekologiko oikuetako bat omen dala. Oikuena da, 6 eta 6 hilabete eta 6 urte bitxartieko aurretan, baina 10 urtera arte be iraunleiken egoera bat izen leike. Kuriosidadez, eta fimosisa ez bezala, orokorrian ez da sortzetiko akatz bat. Hau da, ez da gura esan jaiotzian emundako malformazio bat edo garapen embriologikoa ez talako ondo emun edo. Ez, askotan jaio ondoren izten die espainonek eta orduan emuten da egoera hau. Normalien gainera, txixa neskatilek eta aludone pertsone etxen daue ainolako problema barik, partzialak izten dielako esan duten moduan sinekia honek, baina bai, oso kuriosua. Eta segatik gainera, emakumezkoei afektetan geixenez, orokorrean emakumeoi afektetan duzken gauza geixenek moduen, ez daukielako ikerketa nahikorik. Ara... Kraisin sorpresa, esaten dana. Ez, egisa da hori, kausa bate bilatzera goia zenian, ez dauela arrazoia, ez dau guztiz argi, baina erlazio gehien topau da behintzat, adin horretako estrogenio maila baxuak, ez? Normala dalako, pubertaroan aurretik, estrogeno maila baxu horrek aurkitzea, eta ondorio estatu dutena da, emakume helduetan emutia be, hori izen leikela arrazoietako bat, kontuan eukitza emakumezkuok eta klimaterio garaira heltzen garenian, gure reserva obariko bertan bera geraketan da, eta ez dauku bertako hormonarik eta sufritzen du, pairatzen duen gabezia ondizenetako bat, estrogeno maila murrizketa hori izaten da, orduan, pentsaot horrek dauela loturia egin baten. Egisa da bai, umetan, antura edo narritadura prozesu lokalen ondorioz behuk leikela, izan leike, pixe oialan dermatitizan ondorioz eta emun leikela. Tratamenduei dago kixonez kasu hontan, lehen esan duen moduan, eta sakilena aipatu duen moduan, sintomaek emuten espadau, hobe da estratatzia, importantia da beti be, eguneroko genitalen higiene ona eukitxia, garbitxu alutik altzeraldera eta ez alderantziz, egisa da, aurra txikitsua danean, toalitekin garbitzen gabitzen ean, ero baselina zerabilitza presino txikitxo bat inleikena garbiketan gabitzen bitxartian, pixkanak eta oso polik, eta azken baten da mintz bat oso fina, bat ez be aurro oso txikitsua baldin bada, eta egun batetik bestera bapatien zabaldu leike. Batzutan, incluso hori espada emoten eta urtietan jarraiketan bada egoera egoten eta aluko espanak fusionauta jarraiketan badaue, gerora, behin painalak entzeko adina pasetan danean, eta bazten bada trizikluan, bizikletan, eta apurat bizi aktibo bat eukitzen, bakarrik irekitzen da. Problemia izaten da geixen bat, nerabezarora urbiltzen bagare, eta egoeriak berdin jarraiketan badau, orduan, emun leike dauko bai sintoma batzuk, izan leikela askura, narritaurak, gernu infekzioak behagertu lezke, eta orduan biko gauen esku hartze bat. Berdin, hemen eraginkorrak izango litzazken, edo lehengo erabiltzen den tratamendua estrogeno kremak izeten die, eta eraginkorrak izeten die, beti 3 urte, aurtsuak 3 urte bete aurretik aplikatzen badie, baina krema honek ze dauke albo ondorioak, ez izen leike 3 urtekin, de repente, bular botoia edo hastia edo pigmentazioa aldatzia eta genitalak iluntxua agertzia,
Egisa da, efektu horrek desagertzen diela, bain krema honek mutien geraketan garenian, baina, bueno, ikusi da baita, albondori honek saiesteko, estrogeno kremak erabili barik, kortikoide kremekin funtziona oleikela, fimosixan kasuan bezala, sakilan emuten danien. Ze pasetan da, lehen esan duen moduan, eta sakilana kometetan gebiltzen moduan, behin tratamentu topikuak espadau funtzion hau, eta espanak sistematikoki izten jarraiketan dauen bitxartian, edo bateko agertzen badie ez, atxikipen batzuko lan era akutuan, edo gernu erretentzino larrexak emuten badie, infekzio errepikakorrak, orduan jaltzen da momentu esan duena, bez? Kirurgikoki edo eskuz banandu biherko da. Mesedez, anestesiakin, zemin, enbuten dauen zeo zer. Da. Vale, eta egisa da, nik adibidez ezagutu duten kasuak, bera urgentzietara familiar izan zen egoera honetan, gernu erretentzino batekin, eta eskuzko zabalketa jakon, eskuzko banatzia espanena zuzenian, nahiko bortitz, eta egoera nahiko traumatikoa bihurtu zen, emakumea garen, eta dan aguantetan duen Baina, bueno, en fin, esan duen moduan, bale? Ze pasetan da, eta da, azkene baten ez, oinarte zentra unaz bakarrik ez, emunaldauelako txixaitzeko arazuak, noeski, vaginako estalki, vagina baldin bagote estalixa, ez bakarrik gernua kanporatzeko, baiekoa kanporatzeko arazuak egongo die, geixen bat zentratau prozesu fisiologikoetan. Baina, amigas, ez duen berba gure plazerrana. Ez? Ze, klaro, gisa da, gure plazerriturrik gorena klitorisa badabe, eta ez futen dago, esken esan du, itxitxa bada dauena, vagina bakarrik baldin bada, baina ez, egoera batzutan, heldu leike, nun aderentzia honek, klitorisa ere estali leiken, orduan, sentikortasuna gutxitu ingo da, eta asaldura sexualak, eta anorgasmia moduko egoerak emuleizke, eta orduan bai egongo ditzen konkretuki berba itzen klitoriseko fimosisaz. Bai? Eta berriro ikerketa oso gutxi dauz gaixonen gai honei buruz. Eta geixendak izenak izaten dira normalean zoru pelbikuan espezializautako fisioterapeutak, anatomikoki eta lehen esakilakin berbain dauen moduan, klitorisak badauko bere glandia eta badauko bere prepusioa, bere kaputxoiak, orduan, zeitzen dugu gehiagizko urraduretatik eta besten dau, da salbat oso lehun eta elastikoa, eta orokorrean prepusioa libreki mobiluten da glandian gainean, baina esan duen moduan aderentzia batzuk eta sortzen badie, esakileko frenilua ekartzen badu burura, olako antzeko egoera bat emongo basan, glandiari pegatze jako, eta orduan ez da modurik mobitzeko, eta ikurzketa hori deserosua edo mingarrisa izen leike. Ondorioz, hor geraketan da, esan duen moduan ez, sakilak eta fimosis baten boten danean sakilan prepusiori atzera kartziak, bertako infekzioak ekarleizke, bertan sortzen dan ungüento horren ondorioz, honek kasuan exactamente iguala, ez? Azaleko zelula horrek ezingo die berritxu, ez megma metatuko da inguru horretan, eta bide batez, sekulako egoneza sortu aldauen zeu zer da, gogoratu gure klitorisak, 8.000 bukaera nervioso baino gehiago ditxula, ordan oso gune sentikorra da, eta ordan eukileke une oro gorputza arrotz bat eukitzean sensazioa, edo arei sensazio eukitxia moduan bertan, eta oso desagradabilia izen leike, orduan, dana moruen oso infradiagnostikoa dauen egoera bat da, baina, enigo kaipatu den moduan, zelan itxen dan rutinarioki behintzat, sakildu numietan begiratze hori, fimosisa da badauelako, igual gure kasuan ikustiaz aparte, gure espanak fusionauta dauzen, gure klitorisa ondo badauen nik ustot, detaile bat izango litzakela, gure helduaruan, sexualidadia modu oso eta osasuntxu baten bizian izateko. Yeah, spanked it. She just want that shit like that nigga from Bankhead. Coming over, I'm trying to smash. Arratsaleko 5:13 dira, Idoia Xarmarekin asko ikasi dugu gaur. Ja, gaur guztara graturaz. Baita hori. Asko inot gaurkorako, benetan. Ondo dago, hola behar du bigarren kafean gauzak serio. Serio ez diren arte. Hori da. Baina serio direnean, serio. Serio ez izetiak ez da gure esan atzetik ez dago nik lanetan. Eta nik uste da gauza bat asko nahaztu leikena. Idoia Xarma eskerrik asko. Zeuei. Eta datorren urtera arte. Hori da. Nahi bozu ebentzat, nigatik. Uxe baietz. Juhu! Baina, beste erdutegi batean igual izango da. Barriketan ingo, tranquil. Eta zuen zule geratu hor, segituan
gaurri buruz hitz egin behar dugu. Ez gaurrari buruz, baizik eta gaur taldeari buruz. No diggity, but don't you back it up, back it up. Taking trips down memory lane. Oh God, miss you. I hope if we link up, things are the same. Time has passed, I hope nothing has changed. Oh, God, I hope you know the reason I came. I'm checking on you. Everything's still good with me. I got high hopes when I'm checking on you. Now everything's just fine with you. Cause I got high hopes when I'm checking on you. Yeah. I'm just checking on you. When no one else gon' check up on you, I'ma check up on you. I'ma check up on you. When no one else gon' pull up on you, baby, I'ma pull up on you. I'm just checking on you. Racking up flights, racking up kilometers. I'm just checking on you. Just checking on you. I'm checking on you. Checking on you. Packing my thing in the south side of the age. We do these things cause I'll be okay. Especially when you were king of the city you were raised. All day, all day, all day, all day. It's like I lost my mind and came to Houston. I'm with my friends, you know this place a boom. I had feeling like the boy, I'm running through Galleria with a bitch I let go low. Hey, one rats, I need bitches. And my bitch need a big dick. Plenty of reasons why she stay, post that for real and stay. Bostak eta laurden bigarren kafean zarete naiz irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Arratzero urreztatzen zen ibaiaren ertzetatik ibiltzen indunan orduan. Ni jaio aurretik hila intzela pentsatuz. Edo nire eriatzeko uda berberan sortuko induala. Lurrak laranja urez elikaturiko zagarrondoaren miura bezala. Igandek badute kutsu tristea. Larun bateko jai giroa ahaztu eta berriro lanera edo ikasgelara bueltatu behar izateak nola baiteko ezin egona sortzen digu. Dendetako persianak itxita, telebistan siestarako aproposak diren film eta telesaiak, eta kaleak hutsik. Goibela izaten da giroa igandeetan bai, bereziki albiste txarrak iristen zaizkigunean. Eta udazken hartan izen ugariko emakumea bihurtu intzenan. Atzo, igande batez, zendu zen Jose Antonio Sistiaga, artista eta zinemagile gipuzkoarra. Ziburuko bere etxean hilda, 81 urterekin. 1952ko maiatzeko 4ean jaio zen Sistiaga, Donostian. Parisen egin zituen pintura ikasketak, eta 26 urte zituela egin zuen bere lehen erakusketa, bere margolan abstraktu eta figuratiboak jendartean erakusteko. Nire sexoan aurkitzen duen, ke barbaridad, bakda, idatzi ninan gau ez. Ke barbaridad. Handik urte batzuetara, 1976 urtean, gaur taldea sortu zen, hainbat euskal artistarekin. Ekimen artistiko hartako partaideen artean bizirik jarraitzen zuen bakarra zen. Horrela, mugimendu kultural garrantzitsu hori lehen pertsonan bizi izan zuen azken pertsona joan zaigu. Horregatik, gaur taldea hitz egiteko probestuko dugu aukera. Orain, ire maita letraketzan naun, maitatzen naunat, etc. 50ko hamarkada oso garai iluna izan zen Euskal Herrian. Frankismo garaia zen eta naiz eta Frankok bestelakoa esan, goseak eta miseriak bere horretan irauntzuen. Arlo politikoan, diktadura sendatu egin zen nazioarteko esparruan estatu batuen onarpen diplomatikoarekin, eta falangeak bere burua berrasmatu zuen Espainiako politikan leku nagusia izaten jarraitzeko. Maitatzen naunat, etc. Negu esperetan, etc.
etcétera, etcétera. Aitzitik, protesta modu berriak sortu ziren, aldarrikapen zehatzetan oinarrituta, diktadura bera zalentzan jarriko luketenak. Hala nola, unibertsitateko protestak, landa kantuak edo elkarlan artistikoak. Horregatik, eta kanpo harremanak sortzeko asmotan, artistak kolektiboak sortzen hasi ziren. Askotan, helburua, artearen bidezko bide ideologiko berriak irekitzea. Arratzero urrestatzen zen ibaiaren erzetatik ibiltzen nindunan orduan. Ni jaio aurretik hila intzela pentsatuz. Edo nire eriatzeko uda berberan sortuko induala. Lurrak laranja urez. Lehenengotarikoa estampa popular izan zen. Madrilen sortua eta gerora beste hirietara zabaldua. Bilbora estampa popular de Bizkaia izenarekin iritsi zen. 1960ko hamarkadan artista antifrankisten sareko talde gisa. Agustin Ibarrola, Maria Francisca da Pena eta Dioniso Bleankori eskerra hain zuzen ere. Guztiak diktaduraren aurkako eta askatasunaren aldako borrokan konprometituak. Eta udazken hartan, izen ugariko emakumea bihurtu intzenan. Hildo horretan, 1965 amaieran, Gipuzkoako artista plastiko talde batek antolatzea erabaki zuen, eta Dionisio Barandiaran enpresariarekin batera, artearen ikuspegitik posizionamendu kolektiborako estrategia berri bat ezarri zuten. Horrela, disiplinarteko elkarte bat eta kultura antolakuntzako eredu alternatibo bat aldarrikatu zuten. Zeinek osatzen zuten bada, talde hau? Amable Ariasek, Nestor Basterretxeak, Eduardo Txillidak, Remigio Mendiburuk, Jorge Oteizak, Rafael Ruiz de Valerdik, Jose Luis Zumetak eta Jose Antonio Sistiagak. 1976ko apirilaren 28an egin zuten lehen erakusketa. Nola ez, Donostiako Barandiaran galerian. Ke barbaridad, Bagda! Idatzi ninan gauez. Nire zerebroan... Han bildu ziren senide eta lagun ugari, tartean Carlos Sanz, Carlos Añibarro edo Ricardo Ugarte artistak, edo Xabier Lete eta Josean Artze musikariak. Orain, ire maitalet traketzan naun. Maitatzen haunak. Gaur taldea osatzen zuten 8 artista horiek kontratu berritzaile bat sinatu zuten. Guztiak ziren erakusketaren zuzendari artistiko eta hori garai hartarako oso arraroa zen. Eta gainera, erresistentzia kutxa bat sortu zuten, kide behartsuenak laguntzeko. Sistiagari otu omen zitzaion taldea sortzaren kontu hau. Naiz eta leku gehienetan Oteizak sortu zuela entzun izan dugun. Insomnio gau batean izan eizen. Lokartu ezinik zegoen Sistiaga eta erabaki zuen elkarlana zela aurre egiteko bide bakarra. eta 2011an erakusketa bat egin zuten Sistiagaren omenez eta bertan horren arira gure irratsaio honetako lagun den bigarren kafe zale den eta kafea baino agian whiskia gehiago gustatzen zaion Fito Rodríguez Bornaetxeak honakoa esan zuen. Sistiagak zeregin nabarmena izan zuen gaur proiektu kolektiboan. 60ko hamarkadan, frankismo berantiarreko panorama ondatuari erantzuna eman nahi zion abanguardiako fronte kultural horretan, hezkuntzak eta esperimentazioak funtsesko zeregina izan zuten, sormenean oinarrituetako irakaskuntza alternatiboko hainbat saio sustatuz eta artearen mugei buruzko hausnarketa kritikoak garatuz. Baldintza esperimental hori da, hain zuzen ere, Sistiagak inoiz alboratu ez duena. Gaur taldeak sekulako eragina izan zuen ondoren etorriko ziren artistengan. Eta ospetsua da gaur egun ere liburu, erakusketa eta dokumental asko eskaini zaizkio kolektibo artistiko honi. Baina badakizu ezer? Inoiz ez dugula topatuko, 8 agertzen diren argazkiren bat. Izan ere eta noizbait Sistiagak berak esan zuen bezala, taldea ginen bai, baina bakoitza bere lanarekin kezkatuta zegoen. Hemen bakoitza bere lanean murgilduta dabil, baina Imanol González Gurrutxagari eskatu behar diogu erredakziotik gure maiontara hurbiltzeko. Galdera
xelebre bat jaurti behar dizuegu eta gustatzen zaigu galdera xelebreben inguruan Imanolek izaten dituen iritziak. Entzulei ere galdetu diegu, Gorkak ere uste dut botako digula berea, baina minututxo honetan gozatu, orduan kantu berezi bezain abanguardista honekin. Eta bidaia luzeren probetxuari buruz. Eta urazken hartan, izen ugariko emakumea bihurtu zena. Azte lehen, edazte arte batetan, gogoa iganuela. Baina hi eu, baserik. Arbatxora. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Hei, popon, hementxe Josh eta Jon, garbitu belarria, eta gozatu pila-pila. Irratitik munduran, Xatoken Moura! 15 igande iluntzeko 9:00, Xatoken Moura, naiz irratian. Bederatziak tamar, uda aste datoan, goiz batean, ametxekin borrokan. Oeran eguzkia, galboan norbait daukat urrumaka, banoak aurkoa egun handiara, talagunak tabernan direla dio maizak, agian, berandu noa. Iperluze hostia aldiro azkena, venga bagoaz, errepidean geldikaitzak gara. Leio bat bera eta oiu bat kanpora, errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan, ahaztuko ez dugun ura. Errepidean geldi gaitzak garen edo ez dakigu. Akaso peio reparazi galdetu beharko diogu, noiz eta nola den norbait errepidean geldi ezin. Baina galdera bat bota dizuegu eta zuekin solastu nahi genuen honen inguruan. Zenbat gidatzeko prest egongo zinateken, norarte, zenbat denboraz, otordu on bat egiteko. Hori da jaurti dugun galdera. Norbaitek esan lezake, nik jatea ez dut bat ere maite eta bat erez. Baina, hor badago, ez? Bidaia horretan, naiz eta jan eta itzuli egin edo, beste askorako ez egon, janari ez pixka bat aratago doan zerbait, ezta? Hemen entzulen artean esan digute batzuk. Baina garrantzitsuena, ze hori ez dugu kontuan izan, da gure lankide Iker Gurrutxagak erantzun duena. Eta berak esan du, nik patuta edo gonbidatua naiz. Noski, asko aldatzen da kontua. Ze, noraino joango zara gainera diru asko gastatu behar balin baduzu, edo gonbidatuta balin bazaz, bai egia da, Iker arrazoia duzu, kontu asko aldatzen da. Nik esango nuke norberak bere kabuz hartutako erabaki batean, ez? Alegia, gasolina eta bazkaria zure kontu. Hori, norbaitek konbidatu zaitu El Seller de Can Rokara eta joan behar duzu herrialde katalanetaraino. Baina gonbidatu egin zaituzten noski. Norbaitek gonbidatzen badizu, agian errazago joango zara, ez da? Ez balin baduzu ordaindu behar eta oparia balin bada, horrelako jatetxe ospetsu batean bazkaltzea. Baina ez, orduan, irizpidea izango da, zuk ordaindu behar duzu. Zuzoaz, zure erabakiz, zure auto propioz,
norabait jatera. Bueno, entzule bota izkigute batzuk, adibidez. Italia, agian. Italian, Italiar Baina, gastronomia... nola, agian zer? Hori ez oso garbi geratu. Italia agian... Nik erantzun hori ulertu dut, Italiara agian, hau da, gehienez Italiara joan nitzake, Italiara agian, baina... Italiara joan ezkero ze jango zenukete? Ui, ez dakit. Bueno, ni oso pizzazalea naiz, baina han benetan, nik uste benetako karbonara bat oraindik ez dutela inoiz probatu ona, eta bertan eginda, eta hori probatuko nuke. Cacio e pepe. Zer? Cacio e pepe. Zer doi? Cacio e pepe da, pasta. Super goxoa da. Ados. Eta... Nik igual espageti fruti di mare bat. Esko guzadezit italiarrek fruti di mare nola jartzen dute. Edo amatriciana erara espageti batzuk. Edo oso soil izan da, gutxi gastatu nahi duzu gasolinan, aglio espageti batzuk. Hor badaukat italiarrek ere puntu bat. Edo gelato bat. Hori egin zen, ni pentsatzen dut. Baina beste entzule batek esan digu, ona zerk bilakatzen duenaren arabera. Alegia, zerk bilakatzen duen otordu hori on, ez da? Jartzen du berak zalantzan. Janaria bada, ordu bat, konpainiagatik zaian mugatzea. Wow! Damba, Zerantzun polita! Joe joritz, bai. Wow! Ia ez irakurrik erantzun gehiago. Honek gainditu du guztia. Bai, hau zozketa bat balitz zuk iraziko zenuke, baina ez da zozketa bat. Vale, hau da, beraz, janariaren kalitate edo zaporearen gatik ordu bete, eta konpainiaren gatik balin bada, askoz gehiago. Gustatzen zait erantzun hori. Gustatzen zait. Polita da. Esan digute esaterako arkumea jatera arandara. Hori dira 2 ordu terdi. Bueno. 2 ordu terdi Burgos, baina lehenago dago aranda, ez da? Pasata igual. Ez tekin ondagoen aranda. Bai, Burgos pasa, Lerma, aukera ona, aranda ondoren. Uste dut. Bai, ja Madrilera bidean, bai. Bueno, 2 ordu terdi. Esan digute hemendik, mundu amaieraraino. Oh. Vale, aukera bada. Hori zer da, Galizia? Ojo! Zeni Galiziara joango nintzeke, Mariskinoa jatera. Oso gustora. Bai, izan daiteke. Bai. Mundu amaiera Galizian egon liteke. Izatez badago. Finisterre hor dago. Beste batzuk esan digu, pauera, gazta taulak. Pauera, bai, egia da. Pauen oso gazta taula ona jartzen dituztela. Akaso beste ereku batzutan ere, bai, paueraino joan berrik ere ez dago, baina bai, iparraldean esaterako egualdean baino gazta taularako kultura gehiago dago. Bai, egia da. Eta gaztazale garen ontzako, beha ez da aukera txarra. Nik arazo badaukat galdera honekin. Zein? Ni joaten nahi zen leku guztietan disfrutatzen dut janariarekin. Orduan, oraino joango zinake, ez dakit bidai guztiak aprobetxatzen ditut hango gastronomia probatzeko. Nik badaukat adiez erantzun batola garbi, eta izango zen, Marrakexeraino gidatzeko preste dengo nintzateke, Jama Alefna plazan afaltzeagatik. Eta janaria, goxoa da, baino, gehiago giroa, usaina, bai, hori bai egingo nuke. Nik daukat oso sartuta, eta errepikatzeko daukat behin egin nuen bidaia Londonera gurasoekin, eta bertako merkatu batean jan genuen, hola kaleko postuak eta edo zen gauza probatu zen ezakela, eta oso sartuta daukat berriro bueltatu nahi dela. Adibidez? Bale. Zuko juri? Eta mesten hasi balin bazarete horrela, ni joango naiz Mexikora. Ni zurekin. Bale, ze gainera Mexikon, Oaxacan, badaude kalean postu pila bat, eta nire bizitzan jandudan hamburguesarik goxoena, Oaxaca herriko kaleko zerbitzari, kaleko postu txokarro txiki bate zeukan, eta bertan januen nire bizitzako hamburguesarik goxoena. Beraz, ni Mexikoraino joango nitzake. Azken erantzun bat badugu eta asko guzau zaigu. Ni Tolosaraino, ama jatetxean, bazkaltzera. Mira, ez da txarra. Aurrera egingo dugu, arratsaldeko 5:23 minutu ditugun honetan, segituan gure hurrengo protagonista aurkeztu behar dizuegu eta kiroletik sormenerainoko bidea egingo dugu Marina Huesekin.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Beti esan ohi da, ate bat ixten denean, leiho bat irekitzen dela. Aukera bat galtzerakoan beste bat sortzen dela, eta bide berriak beti irekitzen direla. Lehenago edo beranduago, egi bihurtzen dira askotan horrelakoak, eta bizitzek bueltak ematen dituzte. Horren guztiaren adibide da Marina Agüestarauztarra. Gaztetatik futbol zelaian baloiaren atzetik hasi zen eta pixkanaka bidea egiten joan zen. Goruntz joan zen, baina bidean oztopoak topatu zituen. Lesioa izan zuen eta etenaldia egin behar izan zuen. Errekuperazio eta lesio artean jarraitu zuen eta une batean ate hori ixtea erabaki zuen. Erabakia hartzerakoan ordea leiho txiki bat ireki zen, sormenarena, eta gaur egun Soto Sopra proiektua du eskuartean. Kiroletik sormenera salto egitea nolakoa izan den kontatzeko gaur gurean dugu Marina Agües. Arratsaldeon, Marina. Arratsaldeon denei. Arratsaldeon bai. Bueno, aipatu ez dela gaztetatik futbol zelaian aritu zea, baina nola iritsi zen futbola zuregana? Iritsi baino gehiago nik uste hortzeola. Nik beti esan dut nire familian, beti oso gertuko kirola izan da, eta txikitatik ikusi izan detena da. Eta gehiago da, Zarautzeko taldean hasi nintzala oso gazte, lehen da bizi playerotatik pasata, Zarauztar guztia bezala. Eta bueno, hor, ontzean urte oso polita, azkenen ni oso gaztian itzan, eta Zarautza zeon bigarrengo maila baten esango nuke, eta ja oso gazte ukinun aukera bertan jolasteko, eta bueno, hor hasi izan dena, ez? Irakurri danez, bai aritu zinela Zarragoekin jokatzen, eta horrek esan nahi du Zarragoen aurka ere, zer suposatzen du horrek agian motivazio handiagoa da? Bai, nik uste baina beira, oain beste modu baten ikustet bizitakoa, eta banetzako ni baino 5, 6, 10, inkluso urte Zarragoekin jolastea, oain ez dakit igual pentsa ezina, ez? Baina garai hortan, adin horrekin lotxi gabe jolasten nun, ausartago nintzen, bueno, ni bakarrik futbolan nahi nun jolastu eta ondo pasa, eta dana itia zeon, eta esan oain beste modu baten ikusteten zerbait dela, eta atzera bueltatuko nitzake, oain jakin. Realera heldu zinenean, Marina, 16 edo 17 urte izango zenituenzuk. 16 oso gazte. Ez da horrek bizitzan zer egin izan duen, ez? Hain gaztetatik, helduen jolasetan aritzea edo helduen bizitzetan aritzea, taldean bat zeuden ordurako, ez? Desente heldu eta ibilbideak egindakoak, horrek ere eragin izango duela, ez? Bai, azkenen, 16 urte oso gazten itzan, oain da pixka pentsa ezin 16 urtekin nola lehenengo mailan jolastia, gaur egungo futbolakin. Baina, nik beti esatet, 16kin adin bada, azkenen badana bezala azte guztian zehar inbertzen un lana, azte burun jolasteko, eta adina baino, ez dakit, horratzen zeon lan guzti hori adina baino, nik igual sortez, gorputza garatuan akan, beste, kapoira egiten nuen beste garaietan, asko ibiltzen izan korrika, patinetian, orduan horrek nik uste asko lagundu ziala reala iritsi nitzanen, entrenatuta neon, eta horkari jagre ez dia gaur egungo gorputzak, baina, esango nuke beste futbol mundu bat dala, hain dela 5-6 urtetatik, honean.
Eta suposatzen dut, goi maila horretan jokatzeko asko exigitzen zutela, baina agian zuk zure buruari ere exigitzen zenion gehiago? Bai, nik bezatik esan, ni futbolista nahi nuen izan. Eta iritsi nintzen, eta berriro esatetez, oain kontuatzen naiz zein deten, o ze bizi izan deten. Eta hor dago lan asko ez da nahi ikusi, oso gaztetatik, ja ni 13 ja zarautzen neola bigarren maila baten, da realeko deia iritsitzaianen, ni udara hori entrenatu nun egunero, azkenen bari, janaria zaindu bertzu, zure bizitza futbola da. Eta azkenengo 10 urte horiek nik alaxe bizi izan ditun futbola lan bezala. Eta errealetik ez banago oker Italiara egin zenuen salto, ez? Nola jasotzen da Italiara joateko dei bat? Nire kasuan egia esan, ni batzen naiz hor Z7an jolaztu genuen partido baten, Rayo Vallecano aurka, hori ez, tipiko partido dena ondo atatzen zaizula, dakazula egun on bat, eta hori gertazitzaian. Eta horren ondorioz, 2 irudei jaso nitun, garai hartan, eta bat zan, italiko representante bat, hor moitze zela, baina oso, dana zan oso, oaindik oso gordinik, ze etzeon jendia ara jute zana 2014-en. Orduan, karo, nahi deitu zianen, enun sinisten, nola jun laiken bat, futbolea, beste herri batea, eta kasu honetan beste hori Italira ez. Eta, pare bat eskaintza aukin ditun Italian bertan, eta, Espainia mailan baita ere beste bi, baina italikoak nahi zian gehien erakarri zianak. Eta 3 talde horien arten aukeratu nun, Reggio Emiliako Riviera di Romagna talde hori. Eta, gaina ez dakit behin kontatu dute, baina oso kasualidadea handia izan zen, ze justu 19 urte 7ko selekzioko kanpeonatu batekin Italia bertan izan zen kanpeonatua, Txerbian, eta ni fitxatu nunen Italin, zan Txerbia bertan, mira Italia hundia dala, que justu Txerbian zan, Txerbiako ekipua izan zen. Eta, fue como, ni hemen egon naiz, era imposible. Eta bai, kasualidadek. Eta irakurri dut, Italian egon zinen urte horiek, asko markatu zizutela, eta Arantzatxoren batekin egin zenuela buelta ona, ez da? Bai. Ni, azkenen hori ez, ideia bat duen, azkenen futbola ez da gaur egungo futbola, orduan ni berta iritsi nitzanen, kontuatu nitzan, hemen ze ondo genean, ja zelaiak beste dana, baliabide atletik, zelaia, dena oso desberdina esan, eta nik zen, ze ondo gaudean, baina esperientzia etxetik kanpo, lagun berrikin, beste futbol mota bat, horrek, egia esan luzatuko nun. Ze netzako oso esperientzik polita izan zen. Gogorra aldi beren, ze ni erdilaria izan da, beste futbol mota bat jolazte esan. Baina, hor garaietan badiro kontuk eta kontratuak zeuden, orduan, onginan, 5 hilabete kobratu gabe. Eta, hola sintzan, 21 urtekin etxetik kanpo, eta, horre hontzan urte txori azkenen, kasualez edo ez, edo sorte honez, edo berriro realan deia jaso nun, bueltako, eta erabaki nun bueltatzea, baina hori ez, pixka luzatuko nun, pare bat urte behintzat. Volevo dirti tante cose ma non so da dove iniziare. Ti vorrei viziare, farti scivolare addosso questo mondo infame.
mettermi fra te, 100 lame mentre cerco il mare. Penso non avrebbe senso fare un tuffo immenso se non ci sei tu a nuotare. E tu che sai colmare, e tu che sai calmare. C'è troppa luce dentro la stanza, questo caldo che avanza io non dormirò. E scusa se non parlo abbastanza, ma una scuola di danza nello stomaco. E balla senza Eta, bueno, aipatu duzu, Realan deia jaso zenun, beranduago Oiartzunen egon zinen, Eibarrera iritsi zinen, baina han gertatu zenez, aldaketa edo eragin zuen lesio hura. Nola izan zen hura? Lesioa jamen izan zen, Ja, nik uste horra, azkenen goi mailan egoteak, segitze dizun gauza guzti horiek, nik uste azkenen gorputza hainbeste matxakatzezu goizta txalde, nire kasuan nik uste hori arrastratzen nula ja handik zerbait. Ja, iskiotik tiratze zian, baina, bueno, inoiz garrantzik enion ematen, ze oso frikian itzan modu horretan. Eta Reala bueltatu nitzanen, azkenen berriz moldatu bertzinan, beste talde batei, beste joku mota batei. Realan bertan ere gauzak aldatu zian, orduan nik erabaki nun, esperientzia bizita geho, eta ikusita ja bizi izan nula Realeko mailan edo Realak no arte iristia sakan, horra aukeratu nun beste bidea hartzea, eta Oiartzun bere garaien lehenengo mailan zeola, aldaketak izan zian, oso positibo, desberdinak baita. Baina esan beharra dakat, Oiartzunen, danagakien bezala, beste talde basa, no? Profesionala izateko bide hortan. Eta hor pixkat, nik pertsonalki igual bajo bi urte izan zean pixkat oso hori ez, utzi, berriz aurrea jun, eta baten badajozen deia hartu nun, jaso nun, eta hori izan zen, edo aurrea, berriz lehenengo maila gogokin, bertan utzi, eta beste esperientzi bat hartu nun, oso ona, eta nik uste udara hortan hainbeste entrenatu nun berriz buelta forman eoteko, horrek faktura pasazian, eta lehenengo entrenamentuan Eibarrekin fitxatu nula, lehenengo entrenamentuan krakateko hori entzun nun oso barruan. Eta horrelako lesio batetik buelta ez emate horrek bizitzan aldaketa bat egitea eragintzizun. Bai, ni baindi, kanta hauek kinta ontaz hitz egitea batzutan, askotan emozionatu egiten naiz, eta guaindik hor dakaten zerbait da. Azkenen, bizitzak gehatu zian, nolabait, ordu arte, nire bizitza esana, gauetik egunea utzi berri zan nun, kostata, no? Osa nik esaten nuen, zeba nahi, zeba momentu honenian, dana pentsautan akan, da berriz futbolak, azkenen 26 urte nitun, 25. Eta nintzen horietako bat, dezia, hasta que me retire, nik erabakita. Eta hor, krakateko horrekin batea, nire barrun zerbait puskatu zen, baita. Eta urtiak pasazian hori asimilatu arte ez, ja futbola alde batea utzi berri zana. Eta urte batzu pixkat, basoto sopra ez, pixkat, esan, ez hemen, hankaz gora, enekin noa zein, futbola ezin nun, eta beste zergetzean betetzen, gaina lesioakin ezin nun, ezin nun zer gehioin, lanea ezin nunin, eta, pixka zaila.
bi urte izan zian bakarrik ondo jartzeko eta enitzan jartzen, orduan, asko izan zen, eta paten, egun bat goatzen naiz hemen neola estudion, ja beti arte mundu hori beti uki dut, ez? Bere garaien arte ikasi nuen bi urtetxo, eta beti izan dut, igual era la artista frustrada, no? Beti kriston ideia pila burun, gauza asko inaian, baina inoiz denboraik ez, eta guain, hortan. Eta orduan, erabaki zenun Sotosopra proiektua sortzea, lehenengo batez ere entzulentzat zenik Googleen bilatu behar izan dut zer esan nahi duen izenak berak, itzultzailean sartu behar izan dut, baina azalteko zenik guken ondi datorren izena. Sotosoprak, euskera esango nuke, hankaz gora, ez? Hankaz gora edo, arderaz, patas arriba, desordenado, kaotiko, pixkat, eta hor daka hitz joko bat, ez? Soto italianos da behian, eta sopra goran. Orduan, azkenen hitza beha, ez komun soto sopra, eta hilate beraka daola. Eta nik uste, bere garaiko momentuan, gaina guatzen naiz italin neola izan zala, gustatu zait izen hori, no? Hola mantzan. Enekilas esan naizun. Eta inoizen nuke esango gaur egun hain arte indeten guzti hori sortuko nunik. Ze azkenen da nire zerbait, pues como otra ida de olla que tengo. Baina ikusita zehoi hartzen eukidun eta jendeak nola animatzeiten eta aurra dijoala, igual pixka gehiago sinistu eta honei eman. Proiektuan ikusi dezakegu arropa sortu dezula, ikusi dezakegu tatuajeak ere egiten dituzula, ze adar biltzen ditu Sotosoprak? Hori ez, azkenen ez den nahi zerbait zehatzen zentratu. Sotosopra izatean da, dana batian da, ideia da, nire gehien gustatu zaiten arlua da, kuadrokitea, marraztea, eta beti netzako indet. Ez dut baina pentsatu, ez dakit irakustea, igual, etortzean jendia estudioa hemen da hola ikustia baino hori da lehenengo ideia. Gero ikusita esku honan akala bere garaien arte ikasi nunean, ze hobeto azalen plazaratzea baino, eta hor ikustezu bezala, etortzeia noaindik hausarta batzu daude usteianak margotzen azalen, eta arropa nadea beste mundu bat baita anasin itzala Italia bertan, bi soziokin, 10 urteia, pasadia, ideia planteatu genuen, proiektu bat zeon, baina nik nola buelta iten nun behaiei utzi nien, eta guain pixkat igual, denborakin, bero, ez dakit, se retoma garai hartako marka hori, behaiek aurrea jarraitu zutela, beste izen batekin, ze patentea, azkenen neria da. Eta esango nuke, marka, Marina, Sotosoprako tipografia hori, teak buruz bera dauzkan Sotosopra hori, zure letra da? Bai, eta azkenen da, igual, hortik bideratu nahi nunez, ni beti esan dut, igual, azterketa bat iteko ez da letra egokina, baino tatuajek eta... Hori esan marezun, hor tatuaje batzuk ikusten dira, eta esango nuke tipografia antzekoa dela, ez? Hor batziamian kora eta jarraita dauzkazun horiek, pentsatzen dut, horiek ere zuke egindakoak direla, eta zure tipografiatik, zure letra propiotik dagoela, pixa bat, ez? Bai, eta ideia hori da, ez? Azkenen jendia igual, hori estilo bat, azkenen, tatuaje guztik dakae baien, batzuk oso nadia, puntismoan, bestiak kolorekin, eta nire ideia hasiera baten zan, eta azkenen jendia tiene mono de tatuaje, baina nire letrakin itia idatziak. Eta egia esan hori aida, gertatzen, eta gero ez da jende gehiago animatzen danak nire letrakin, da graziosoa irutze zait, zarautzen bertan, hori, hausartu dianak iten askoek, nire letra ikusteala, eta oso polita, oso lan polita da.
Flowers will be blooming, the leaves will be turning, and the snow will be falling. Esan dezun bezala, pixkanaka oi hartzuna hartzen joan da proiektua, zein dira hurrengo asmoak edo pausoak? Gila esan, askoek galdetzean zerbait da, eta nola da nik gustuz, plazerrez iten den zerbait, ez dakit nola esan, ez dakat ezer erabakita. Guain justu zarautzeko Lukas tabernan jarri nituen pare bat lienzo, ez? Jendeak esatzen jo, eta nundaz gaterostia, eta nundaz kasuo. Eta egia esan, oain arte ez dut pentsatu hortan. Nik itet, plazerrez, orduan, oain egia da, jasoitutela pare bat behi, eta, bueno, azkenen Italiein ezagun asko ditut, kontaktu asko ditut, eta urrian Milaneko lokal baten erakusketa bat iteko esan diate, Donostire beste pare bat lokaletan baita, eta igual aztebete lehenuo enaiz jarriko, oza, da, como pixkat, hola, ez? De soto sobra. Oso mundu zaila da, artistena edo artiana, ez? Nik basorionez dakat leku klandestino bat. Eta hemen pasatzen ditut orduak, baina azkenen ontaz ezin da bizi. Fula oain dela 10 urte bezala, no? Hacíamos plazeragatik eta baina ikusi da azkenen ametsak egi bihurtzeiala eta nire kasuan nik beti esatez 10 urte lehenengo mailan jolastu nitun, hori hor dago eta nor daki igual hemendik pare bat urte eta soto sopra iristea beste maila batea, no? Nik amaitzeko bukaera emateko eta esango nuke aprobetxatu beharko litzatekela jendeak jakiteko ez dakit arropa erosteko aukerarik dagoen edo nola kontaktatu zurekin tatuajeren bat egin nahi badu norbaitek. Hori. A ber, berez, azkenen sare sozialak, hor dago horri aldia inun, nik hau dana bezala, zerotik azkenen nik ikusi zuen bezala oso txarra naiz teknologiekin, mobilekin, orduan, kostatu zaipila bat hori. Audio Marina entzule kostazaiolako gure streaming plataformarekin bat egitea. Entzuleak ez dakizkien informazio horiek, badakizu, badakigu, baina entzuleak ere jakin behar du, ez dela. Ez, azkenen hori sare sozialak, ez? Ideia da honekin aurrea jutea, udara pixkat, hori gauza asko ditut baindik arropa iristear, diseinu asko iteko eta ideia asko baino gero inin berdia, orduan horrek demora asko suposatzeu eta guain demora justu da ez dakaten zerbait, orduan haber dena pasatzean, baina hori ezin dut alde batea utzi, ze gogotxu nago, gustatzen zaiten zerbait da. Eta nik zatetena, bizitza honetan, hori ez, estamos de paso esatean bezala, eta soto soprako lemare, godiamo chico esto viaggio, da pixkat, guatzen disfrutatzea azkenen bizitza behin da, eta inberdeula nahi deuna, eta gustatzen zaiguna, eta errespetuz. Ze plazerra historia guztionen berri jakitea, Marina, gertutik jarraituko zaitugu eta Donostian erakusketa egin behar dezunean edo hartuko dugu bigarren kafe bat. Hori da, hartuko du tartea bertara joateko eta handiken bigarren kafe bat ekartzeko gurera, ez? Bai. Hala espero, Eskerrik asko, Marina Hues, eta rakasta asko. Soto soprarekin urrengo pauso horietan jarraituko dugu. Proiektu guk ere gertutik eta esandakoa hartuko dugu bigarren kafe hori, dagokionean. Hori hola esatea. Zaindu.
Eta Marina Huese agurtu dugu, baina guk gaurko saio ere agurtu beharko dugu. Arratsaldeko 6ak bueltan ditugu eta, beraz, June datorren astelenean jaztako programarik, ez da? Gaur da azkena? Azkena. Datorren astelenean jaztako programarik? Ez bukatu da. Oi ba... Furrasiko da? Nekien gaur astelena abiatu dugunean azken astelena genuela, denboraldikoa? Egia da, ni eran enaiz hortu. Ai... Ba, June, datorren urtera arte, baina uste dut udaran kare ikusi behar dugula, oraindik asko, Bai, zertxo bat ikusi beharko. Bai, zula, sei. Da, segin zule, ikusiko duzu eta entzongo duzu June gehiago, ezkizkatu. Goiure zeizaran dira, zu bihar arte. Bihar arte. Bihar azken aste artea. Horrela aste guztia? Horrela aste guztia. Hasi barko du kontatzen, entzuleari hasi barko gara kontatzen gauzatxoak datozela eta aldaketatxoak. Ui, ez, hori sekretua da. Bai, zera. Ah. Ez, bai. Oraindik ezin dugu esan. Bueno, entzule, bihar kontu gehiago. Goiurik eta biok adostu behar dugu eaze konta ezak egun eta zer ez bitartean. Ondo pasa, gaurko astelen honekin eta plazer baduzu bihar 4:05 hemen izango garagu. Bigarren kafean, naiz irratian, ondo izan, aio! Keep calm and bigarren kafea.